Falta eski, erik ere ez? Doa bide etorrizat ez duak, que majos. Son goitezu etorri gauna maten hori. Bekin eman ez, bodi harta. Eske pantorriak blontzeatzea da torna. Ni solari nagunon da, katana betzu eskida. Txau. Ia, preparatzen enan mudarako. Xone da ginteko. Venga, una gaitu pasila pixet idea. Hala, Maripilarren. Zupopa. Zenbat azidan arere. Maripilarren. Ta okuri izan dugu, bankarro zintzen nien. Hene, bia eta. Bai, hortekien da. Bai. Ui, guapa asko da, hor. Baina, ondo akordatzen. Kontak ititu nik, kontak. Bueno, zeiran eratzen bada ikun. Buñuelo de nabarra, buñuelo de crema. Arantxa! Betiko ate egun! Hau ditu ero! Kafeko detxeko sakarina! Bueno, bai. Nire, hamitan, biteko, zein zanda politikin izan. Hau de presiosi da dira. Etzako guztako baino berri mantzepa. Zure gona. Ze panorama dagoa. Hala erten da. Euskila. Bai. Zaitu. Asira. Astro xama, gomenta azpitia dine. Oi, entera no? Aumentatu zoiek. Nezitu ba. Astea, jakotu roiek. Hora, zigetu buzoie, bete da. Ni aurten kandago jarko zonatu. Bai, uxe, jazta. Bakiek. Zeri Apentzar. Baina hor bari, talde bat. Ilegal hor lista egin nahi duz. Biga ez nire biloak. Era, eskuentea baino. Oke, eta kure ezan dira. Manifestación urbana, contaminación. Ese papel pille la bien. Zerrez. Azken lortu mendina be. Bai. Bitu nola ba. Lortu mendina be, horretxe zapia. Horretxe hartu egin baino. Lortu nire bai. Baina, alare, jakin bergo nema besti ez ezartu. Hau ez zen. Interso gehiak egin jo. Promesa egiten da, ero batez. Atxuke. Ai, jo, nervioso batzen da dena. Atxuke egin, Ai. Gente, contátela así que vaya, Miguel. A ver, vergüenza. Paso, Mira, foto, uno que te ríe. Uy, ¿qué te ríes, chiquilla? Oye, que no, a las 12 o así salgo de trabajar. ¿Qué vas a hacer? Yo tengo aquí una pistola, pero si quieres te enseño. A ver, podéis saltar. Como una gaviota tenías que haber bajado. Sí. ¿Qué tenemos? Tenemos poder en este pueblo. Tenemos que conquistarlo como sea. A ver. ¿Y qué dificultades tenemos? La mayor dificultad que Ateche. Tenemos que hacer. Vamos a ver si Ateche. Pero ahí.
¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Ese hay un sitio que se junta una borroquilla para hacer atentados terroristas y... Esto no puede ser, esto es para la juventud del PP. Sí, hay que hacer algo para que sea para los españoles. Dale, parece bien. Muy buenas noches, señoras y señores. Venimos de Andalucía para brindarles la oportunidad para que voten a un partido grande y fuerte como el PSOE. Por algo tenemos nosotros una rosa que tiene como fuerza, representa las espinas que tienen. Eso. Por algo tenemos esta flor, que las espinas representan la fuerza que tiene y la flor representa la belleza. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ya sabe, ya sabe. Pues ya sabes lo que estaba diciendo. Esta representa la fuerza que tiene esta flor y la belleza que tiene la representa la flor que tiene. Una rosa. Ya sabes, señora, vote al PSOE, no se repetirá. Señoras y señores, españoles y españolas, yo sé que vivís de miedo, pero tranquilo, olvidaros de la rana belcha ese, llega la gaviota de la paz. ¡Votad al PP! ¡Viva Pipín! Erakunde konsolidauek aldetik herrisei erakunde konsolidau bezala erantzutien korresponditzaigu. Horretik gure konpromisu eta azpirti herri bezala erekitzien. Horretik erekiko dugu etxiek gureri azpirti. Etxiek armeniben, etxiek zorazun, etxiek amazon. Kiosku berare etxiek godera. Eta importantena, plazaberdura bota eta plazaberdura berekin godera. Hori, legal da! Legal da hori! Ezin ilegal ezin, Betu, ni ez da oso ondo, baina bai, hori lagun bat, jakin, bozkatu ameka. Nire etxezazure, gure Adrelu, etorkizunaren Adrelu. Lana eman digun Adrelu, gure bizigo Adrelu. Masa bota, lana ekarri, hau da gure garapenaren ikurre. Harri izazu Adrelu bat zure biziko. Bozkatu behar jota. Gora tapo una bozkatu da. Beste era badauke politik iteko. Guk danon artien eraikiko dugu azki. Guk denon parte hazien bultzako dugu. Euskal Herri azke bat eraiki dezagun. Denon artien, nola iba llegarrituko dugu. Denon artien, ingo dugu azpeiti berdia. Bozkatu bildu. Ostia, numartxegi! Ostia, gauek, zorazun agora zartuen itxan edien, hanka diote haintxan gauek, dios! Želamo, ametsa jedne pišta na idea. Zine pametva? Naruto najniču Hopa, fuego, naruta, ničija! Iđa! Ostia, ne, izo sam crnom gradilo! Dio! Želamo, posti se da ne posio. Sve jaci sam glup, sve jaci sam glup. Ona ti mi gruja! Želamo! Amo ideja! Amo! Mislim da sve
Korea? Ama ez! Bazia, asuma llegar. Hemen ilunazio, zei hau zen. Ondo? Baina beste hori agarren ezitortzen? Zeme hori hori bitza, beti kanpu dut. Eta izan bitza. Gire esango beti bezala ikisten egon dala? Eixo Matitxo! Zer begia da dio ere Matitx, nire bidea? Ezarrintetan erabiltzen. Pasi gora, ordena hori gaur. Luis, zer ezagutak ezu? Luis, Matitxo. Filosofia. Filosofia. Zeranto. Iniziatik filosofia zik. Ziture, izan nire. Gaur egun saioko ikusentzule gaur ere, hemen gatoz, egunaren berri ematea. Bagizute, gaur egun beltza izan da, arazotxo batzuk izanen ditugu eta istripu batzuk eta, bueno, horren berri emango dugu orain. Beraz, ekin egingo diogu gaur egunari. Bueno, lehenengo abistarekin hasiko gara, izan ere,
zentral nuklearrean istripua izan da, istripu larri bat, eztanda bat, hobeto esateko, eta bertan, 50 metro karratuko zulo txiki bat, egin da. Baina, bueno, esaten dutenez, ez dago kezkatu beharrik. Prentsa ohar bat atera dute gerentziak, gerentzia eta bere emaztea Kanariasetan omen zeuden, playan, eta, bueno, esaten duten arabera, ez dago kezkatu beharrik, izan ere, gerentzia eta emaztea oso ondo daude. Bueno, bigarrengo albistearekin hasiko gara, eta oraingo honetan HT-ari buruz, bai horixe. Gaur ere gauza txundigarria pasatu da. Abiadura proba batzuk egiten hasi dira oraingo honetan, eta txoferrak velozidadea hartzeko pedalak gehiegi zapaldu du. Eta zer pasatu da, egan atera dela. Txundigarria. Eta, bueno, oraindik, mendabik, airean bueltaka. Eta, bueno, ala ere esaten dutenez, ez dago kezkatu beharrik, Halako batean lurrera eroriko baita. Beraz bakizute, ikusi entzule guztiok, gaur gora behira joan. Buru bainera erortzea. Bueno, eta azken albistearekin hasiko gara, eta oraingo honetan, pinpinean dagoen gai batekin, bai horixe, zer gaitik ez? Oraingo honetan, bakizue, zaborraren arazoa, zero zabor, errauskailua eta zer egin, zer ez egin, eta bueno, oraingo honetan baduk, kazetari bikan bat, Francis izena du berak, eta azpetira ekarri dugu, bertako jendearekin. Kaixo, Ferber, hemen nago azpetiran, ikanarizko aizetea eta elbirari du, goia behar, baina profesional bezala, entrevistaren bat egitea, zaiatu da, beraz, banoa! Eske, ikanarizko baina, hemen badut beste emakume bat, berarik aldeituko diot, irubegiko txakurri ikusia bat duzuzun, alde egin du korrika, izan ere euria guia behian dabi, eta bueno, beste galderat egiten saiatu bai, ea batzu, ara, aldertu du. Erraztegetako ioien eta protoien arteko fusioa. Nik ez da ikusten. Beraz ikusten duzu, Carmen, azpitian inok ere ez daki ezer, eta gaur ondorio garbi bat atera dugu. Atera, guardozo barkadera. Izan da nire konexioa azpeiteatik, Francis, Euskal Telebistaren eskerrik asko, Francis. Oso, Eta, bueno, beste dira, gaur egungo saioa, amaituta joko dugu, nahiko albiste txar bota ditugu. Eta, bueno, orain honena, Goenkale ikustea. Animio! Azte notizi txara nazportanetatik, Si non pensato. Siamo qua Si sa. Volesse me la gustare, no? A te state puntata i per ori? Sì, a te sta tranquillo, State a raccogliere. ma è proprio Tak mi no bota berdet sabura, no tana berdet. Tana bota berdet katu Katu kakasti Portugalio si bani. Sai guardando dove
Ni arazo nola da konpondu edo zeta. Baina lehen ontzen berkoi. Eta nola? Nola da. Lura! Ora! Zua! Haizea! Iota! Kapitan Zagor! Gureroia! Ezazazure koloia! Borrokatzeko! Euskidea bizitzako! Kapitan Zagor nauzue! Nik galdera batek. Bota. Atezateko zabor bilketa hori danak esate dekar ez zileala. Bain, zuk ez esan merkidani. Garezine igual biltzi da. Biltzie bai, bil. Baino, ero, bildu eta itean prozesue azkemanen merkio ateratzea. Errozpede prozesu baino. Etaz, kasoi nahi. Nahi kaso, eta jazta. Eta gero, nik lehenin nola ikinak, horrek, gero, zaieta horrela, portalina horrela, ez? Usaie dana batea guta ezkio, batea guta ezkio, kion usaie. Mino, zu zabaldu, eta, gero, organiku zabaltze hori mazu, beste, beha bakari banatu hori mazu, ez da, bat usai ez. Zero zabal, zero usai. Hori guta izatea. Eta, gure intimidade mugiatzea. Intimidade? Nikor, sekretu asko botatzen. Erokiko karru blindautatu da. Oso rupez betzin. Bigarren gure beira nakutzea bakarra. Hori trampa. Beira, nio? Nik ebatzen. Nada. Du ez gaitu napeak ondo izatea, Ni bati ez dituzo. Irei kinezka bera zilo napeak ondo izatea. Ni honakin dute. Hori, tanto baino etxetu guapa. Hore, eta orutegi joni bada. Zein egite jo kaso? Zera, nio bez, eta hori aditu zaie? Ez? No sé. Bueno, ni uste. Ono bera ebra osoa ni uste. Dana txerrite egia. Nik aizkurutxoa jungaren beste dozegitea. Baina zuen nahi gotzen. Arazua dago. Ni beti hemen. Eta bakizuen. Zero zabor. Jo. Bueno, así ni haitxu beraz, zer hori guztia, marko zunataz, zerrauta zenitara gara zer zegizena? Batzen dira hori. Akutsa maia. Zer, guztia, luego smartphone 29.5, que pesi, arriba una igual Venga. No lo hago ningún tresillo antiguo, Bueno, más. Me roto una. Bueno. Me envía, ahí más una venga, facto. Más de China, vas. Opa, me grito. Me cago en un año de la vida. ¿Y qué hace? Venga.
Lasai.